Eunda berrogeita mar urte. Eunda berrogeita mar udaberri. Eunda berrogeita mar uda. Eunda berrogeita mar udazken. Eta eunda berrogeita mar negu. Zenbat sagasti, sagar eta sagardo. Familia bat, bi baserri, eta lau belaunaldiren dizdira, bosgarrenari begira. Mirari honen lehen pausuak, Josemari Bereziartuak eta Ramona Etxebestek egin zituzten, 1870 urtean, Iraberri baserrian, Ergobiako auzoan. Horixe izan zen gure sagardoaren lehen egoitza eta proiektuaren abiapuntua, jaiotza. Harrezkero, gertakari asko izan dira gure inguruan eta gure ingurutik kanpo. Asmakizunak, aurkikuntzak, gudak, jendearen joan etorriak. Eta Iraberrin, Jeronimo Bereziartuak eta Jose Palizazok jarraitu zuten sagardoaren ekoizpenarekin bigarren belaunaldi modura. Ginen ara, minio zunate lehio txiki bat, eta anjotzen genuen, eta sartze ginen, probatu eta handikan, atatzeko esaten txigun beti, ez etorri amaboste unian, Urrengo hartzien berizkute ginen. Jute ginen eta lehioa eta atatzen txabe. Berriz hemen altzazte. Jungo beha txintxuana. Ez. Pasa, eta holaxe. Gurekin beti ondo portatu da eta... Nire aitazanakin da Bereziartua sagardoia ergobientzakatela, Jeronimo beraitakin, Jose Miguel aitakin da harremana haundila genuen behakin, da orduziotik anoain zenbat urte dela, pila bat. Ni mutiko eskol bat nintzala nire aitakin askota juten izan ara. Aita atza, ni Jeronimo handikan behela utzi itzun, zeratikan ja Jose Miguelek hartu zuen, soldauzkatik etorri izan, da ja martxe hartu zuen Jose Miguelek, baina Jeronimoki, antxe bodega txarre jute ginela eta bar. 100 urte geroago, 3. belaunaldiak, Jose Miguel Bereziartuak, Eba Aranburuk eta Izeba Ramonik beste aurrera pauso garrantzitsu bat eman zuten euren bizitza eta gure sagardoaren ekoizpena bere aran baserrira eramanez astigarra gara. Aldaketa horrekin batera, enpresak beste bide bati eman zion hasiera. Orduzkeroztik, modernizazio prozesuaren ondorioz, Bereziartua sagardo naturalaren erreferentzia bilakatu da. Familia negozioa, tradizioa eta bezeroenganako errespetu eta esker onean oinarrituz, egun ezagutzen dugun Bereziartua sagardoak izatera heldu arte. Gauza handia da, gaurko egunen gaina, homeste generazioetan, zea batekin, ofizio batekin izateko, eta gaina, zea Jose Miguelek, danak eman dion bultzada sagardo munduari. Zerri garai betan, sagardua guk ezagutu genuen garaien izatezan komplementu bat, baserriko komplementu bat, eta gaur ikusten daba, zea bat, negozio handi bat, zea handi bat. Ni juten naiz, oaini astero juten ez ni, aste hartetan. Eta ni asko guztaren zade, eta nik beti juneiz, haukin ibilinez, beti. Eostikan hau da, hau da ikeragarri, esaten dizut, beraitak ikusiko balu hone da makan martxa, berriro hankaskora jungo litzake. Zergatik da, ikeragarri, leheno beak egitezuna edo hain dagona. Kalidadia, beti zio, kalidade zio. Eta gizalak ez bere, aparta ditu. Bine ez zion zer problemik izan du, eta bile ditu. Iozin problema dutenian deitzizetek eta atenditu izan duenak beti. Oraina ezagutzen dugu, 3. eta 4. belaunaldiek bat egiten dute. Oskar Daitor anaien lan, xede, sinesmen eta ikuspegiarekin Bereziartua sagardoa mundu osora zabaltzen da sariak non nahi jasoaz. Alemania eta Estatu Batuetan besteak beste. Amaitxau, ez bairik gabe, gure bezero leial eta zintzuen laguntzari gabe ez genuen inoiz egia bihurtuko. Gaur hementxe gaude, 150. urte horrena guztiok batera ospatzen. Sagardo berria dugu, ate joka. Txotx garaian, abian da. Eta hemen, urtero bezala bere aramaserrian, maiatzaren bukaera arte, gure artean egon afaldu eta Bereziartua sagardoa dastatzeko aukera izango duzue. Ni familia bezala jute gehala.
itxia bezala gare, osea, que... Garantia total, antitotal. Eta ekio bazazkio gai hori, jendiak eskatu jintziuk, eta bazazkio gai hori, bina. Garantia total. Jose Miguelek beti gauza bat, upel onduan, beti egotea erne. Persona bat, zeinek ze behiratu iteun, zei gustatu zaion, jarpegiagatik gustatu zaion, ze karakteristikak izan ez azkenera, eta hortatik beha beti esan izan ohi du, asko eakutu zirela garaibateko zahardu zaliek. Zahardu ezagutzen eta zahardu egiten. Usadio zahar eta bere txenetatik haratago, behin botilaratuta, gure sagardua munduko zoko gehienetan zabaltzen ari da. Egun, urte osoan berezi hartuan munduko herrialde askotan, mailetan ere topa dezakegu. Estatu Batuetan, Mexikon, Alemanian eta jakina, Euskal Herriko gure jatetxe, elkarte eta tabernetan. Anedota da, gau batian goatzen naiz, oso behandu zan ja. Oso behandu eta handikan etxeakuteko presik ez guk eta ez beak bialtzeko ere ez, eta egun batian bertzotan ikusten dugu Jose Miguel. Ez dezu sinistatuko oino egitea da. Gau batian, baina dana kontentu, dana gazi ginen bertzotan, ez pentsa. Geroak zerrekarriko digun jakitea magoen esku utziko dugu, baina etorkizunerako gure bidea zein den ondo dakigu. Tradizioan, modernitatean eta gure bezeroen ganako errespetua oinarrituz berezi hartua erreferentziazko produktua izaten mantendu. Han eta hemen. Hala ere ezin dugu ahaztu bertako bezero eta lagunei esker garela garen bezalakoa. Horiek izango dira beti gure lehentasunak. Hor, pues izate unik, Jeronimo, geho Jose Miguel Bezemia, geho Eba eta geho Oskar eta Aitor, eta oain Aitor eta aurrak izan dituzte, eta ni familia bezala, egoten ez hor. Eharra da, aiz esatea, baina onda 50 urteak luze dira, berriz hola segitzeko. Sasoia badakate gaztioik eta hoi gimerdue, mendik aurrea. Hoi oso, hoi ez da broma, hoi ez da broma. Eta ikusten ditainea segitan dutela, eta gaina ikusi itzen dit semioke martxa badutela martxa. Oso. Norabide horretan ari gara lanean buru belarri. Azken urte hontan eta 5. belaunaldia osatzen dugunok, Uxuek, Manesek, Malenek eta Xarek ere argi dugu nora goazen. Aitonak, amonak eta gurasoek egiten dutena ari gara ikasten. Sagardoaren irakasgaia ez da inoiz bukatzen eta tartetxo bat hartuz goza dezagun gaur harrotasunez berezi hartuaren 150. urte mugaz. Txot! Jose Miguel, aurrea pena eman jozu zuen semiri, haber segitzeuen aspaldian, ez Jose Miguel bakarrik, ebare hor dago, eta horrek indarre harra daka, eta bere semiri laguntzeko mohun, haber egila dan, eta beste 150 urte segitzeuen. Zorionak, urte askotarako. Jose Miguel, zorionak, bihotz biltzetik eta zezango nikek. Segitzekola, Andria maitagarri horrekin eta semiekin. Eta aurre biria mintzat jarri jotek eta bazakitek 6 minuten atzetik geldu denak, hiri segitu nahi baldin badute. Bezarka da handi bat, eta mila zorion. A ber, Jose Miguel eta Eba, zorionak eta urte askotako. Zorionak ematea, beste urtetan zahardu gintzan haitu dieneako, hainbeste momentu onak pasa ditu eta segizatela, debo askoan guk disfrutatu egingo deuta.